Gaurkoan ere, errezeta goxoa prestatu dugu. Lasaina betetzen hasiko gera. Horretarako, baratxuria, tipula edo tipulina, urdaiazpikoa, mendana txiki eginda, eta espinakak erabiliko ditugu. Lasaina betetzeko osagaiak prest ditugunez, goazen hastera. Lehenik eta behin, sartagian olio pixkat botako diogu eta sua piztu. Oliba pixka bat berotzen denean, orduan, goazen tipula edo tipulina botatzera. Tipulina botako dugu egurrezko sardeska batekin. Sardeska, goiara, hori gustuen arabera. Ustuta dugula, zutan jarriko dugu pixka bat tipula egin arte. Kolorea hartzen duenean, orduan baratxuria botako diogu. Guk baratxuri bat erabili dugu, baina hori ere gustuen arabera. Eta behin, tipula eta tipulina sartagian dazkagula, nahastu egingo dugu dana ondo. Kontuz, baratxuria erregabe, bai, segituan notzen dut. Gutxi gora bera, hau prest dago. Eta orduan, espinakak botatzeko garaia da. Espinakak pixkanaka botatzen joango gera, zer ikusten duzuen bezala ez dira danak sartuko bat-batean. Orduan, pixkanaka joango gera. Eta egiten dijoazten heinean, joango gera botatzen. Espinaka guztiak gehitu ditugunean, utziko ditugu sukaldatzen, beste pixka bat. Eta jada prest daudenean edo ja txikitu direnean danak, orduan urdaiazpikoa botako diogu. Bota. Azte kolore polita. Espinaken berdea eta urdaiazpikoaren gorria. Ze polita. Polita eta goxua. Buelta batzuk emango dizkiogu, dana ondo nahastu arte, baina ez zaigu komeni urdaiazpikoa gehiegi egitea. Bestela lehortu egiten da asko. Listo! Lasainaren barrukaldea prest. Orduan, hemen utziko dugu eta bexamelarekin hasiko gara. Erabiliko ditugu litro bat esne, irina, lau bat goiarakada edo, gurin zati bat, eta gatza pixka bat. Bexamela egiteko eltzea erabiliko dugu. Eltzea zutan jarri eta gurina gehituko diogu. Gurin zatia bota eta barillatxo batekin egingo diogu. Buelta batzuk eman, ondo eragin, eta ja ondo berotuta dagoenean gurina eta urtuta gehituko diogu irina. Irina eta gurina ondo nahastu behar dira. Zergatik? Gero bexamelak ez irinaren zaporea eukitzeko. Bai? Orduan, ondo nahastu eta utzi ondo sukaldatzen. Jarraian, esnea botako diogu. Ez diogu esne guztia botako. Pixka bat, erdia edo. Eta erdiarekin buelta hasiko gara lanean. Dena ondo nahastea oso garrantzitsua da, gero ez irin zatitxoak geratzeko.
Jarraian, dana ja nahiko ondo deseginda dagoenean, gainontzeko esnea botako diogu. Eta jarraituko dugu, eman. Gatza botako diogu. Beste pixka bat. Nahiko. Eta bexamelarekin bukatzeko, 12 minutuz irekiten jarriko dugu. Oso errez pekatzen da heltzearen ipurdian. Orduan oso garrantzitsua da, 12 minutuz dalekete pego aitzia. Eta segituan ikusiko dugu nola bexamela loditzen den. Eta listoka listo? Hemen ditugu prest, batetik espinakak urdaiazpiko baratxuri eta tipularekin, eta bestetik bexamela. Goazen lasaina montatzera. Hortarako, lasaina plakak beharko ditugu, 12 bat, tomate saltsa pixka bat, gazta xehetua edo raiatua, eta oreganoa. Ben dauzkagu lasaina plakak jauretatik pasata. 10 minutuz edo uretan jarri ditugu, eta urak kenduta, ja lehortzan jarriko ditugu hemen 2 trapoen artean. Plakak banan jarriko ditugu bata bestearen ondoan. Horrela. Behin lasainaren plakekin trapua estaltzen dugunean, beste trapu bat jarriko diogu gainean. Eta gauza bera egingo dugu hemen ere. Hirugarren trapua gainean jarri, ondo lehortu dena, eta listo, plakak prest ditugu. Laberako egokia den bandeja batean tomate saltsa botako dugu. Eta tomate saltsaren gainean 4 plaka jarriko ditugu. Bata bestearen ondoan, txukun. Goazen espinaken nahasketa plaken gainera botatzea. Erdia zartagiaren erdia erabiliko dugu, oraingoz. Eta dana ondo plakak ondo estaltzen saiatuko gara. Lehenengo kapa osatuta, goazen bigarrenarekin hastera. Eta gauza bera egingo dugu. Plakatxoak txukun jarri, bata bestearen ondoan. Eta zartagian geratu zaigun beste erdia, hementxe botako dugu gainean. Espinakak ondo zabaldu, eta azkeneko plakak gainean jarriko ditugu. Bexamela botako diogu gainetik.
Mingainarekin lagunduko diogu, eltzia ondo ustutzeko. Eta saiatuko gera bexamelarekin dana ondo betetzen eta estaltzen. Bandeja ondo estalita dagoenean, oreganoa botako diogu gainetik. Eta bukatzeko, gazta. Listo, labean sartzeko prest dago. 30 minutuz labean egonda gero, hemen dezu emaitza. Itxura ona, ezta? On egin!